Kaixo lagunok, gu Erlantz eta Adrian gara eta Zibaren Malkoak liburua aurkeztuko dizuegu. Egilea Cesar Mallorquí da, ilustratzailea Paco Jimenez eta itzulpena egin duena Irene Aldasoro. Eta argitaletxea Giltza da. Istorioa Santanderren gertatzen da 1979an. Pertsonaiak protagonista Javier da eta sekundarioak bere Osaba Izebak, Lengusinak eta Amalia dira. Javierrek Santanderra joaten da uda pasatzea bere izeba Eusabaren etxera, bere aita txarto dagoelako. Han Zibaren Malkoen istorioa ikertzen dute eta tartean gauza paranormalak gertatzen dira. Zibaren Malkoak asko gustatu zaigu, oso misteriotsua delako eta animatzen zaitugu irakurtzera Zibaren Malkoen istorioa ezagutzeko. Eta gu lagunok!